postua lortu duzu gaurkoan oroko Andramari sari nagusi honetan, lehendakari txapelketa irekitzeko sentsazio bikainak egia da gaurkoan, oraintxe bertan Espainiako estatuko txapelketa lehiatzen ari den horretan, ez zegoela hemen partaidetza handia, baina maiatzen zehar ikusi zaitugu Castellanen eta Barren maila oso ona ematen, eta gaurkoan pauso bat aurrera, goia podiume batean sartuta. Bai, hori oso fuerte etorri gara Castellonetik, eta jakin dugu aurretik karrera honetako fuerte egon ginela, eta hori, lasterketa oso luzea izin dut, eta sentsazio aldetik oso ondo ibili gara, eta hori, eta azkenengo aldatzea dudenean indartsu sentitu nez, eta azkenengo metrotan aurreatza joan dut, eta bueno, iesaldiko bat heldu dut, eta azkenan bigarren postuegaz gelditu izinez. Hori esan behar dezu, txernuari bakarra gehatu zaizula harrapatzeko. Rabie apurbet emoten dau, azkenean nik baloratuten dutena da sentsazioak, eta horregaz behitutenaz. Rabie emoten dau, bigarren postue itea indartxo egon da gero, eta ondo ibili ondoren, azkenean pozik. Zorionak. Eskerrik asko.